Kaixo, ongi etorria. Pentsa dezagun galdetzen digutela progresio aritmetiko batean gai batzuen batura zenbat den. Nola egin daiteke hori modu erraz batean? Hortarako hemen dut progresio aritmetiko bat, 1, 2, 3, 4, 5, 6 argi da, hemendikonea diferentzia bat dela, hemendikonea bat, horrat, diferentzia bat da, progresio aritmetiko bat da. Zenbat da, bat gehi 2, gehi 3, gehi 4, gehi 5, gehi 10 arte. Hasi beharko guneke egiten, ezta? Bat gehi 2, atatzen dena gehi 3, atatzen dena gehi 4, atatzen dena gehi 5, eta horrela. Gerta daiteke, esan beharrian batetik 10, esaten digutela batetik 57. Edo progresio aritmetikoa zailagoa izatea. Nola egiten da hori modu erraz batean? Egin dezakegu. Hau baldin bada progresio aritmetikoa batetik 10, jarriko dugu berdina, baina alderantziz. Hemen hasiko naiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Orain batuko ditut. Zenbat da bat gehi 10? 11. Eta 9 gehi 2, 11. Eta hau 11. Beti da 11. Hau erresagoa da batutzen. Zergatik denak berdinak direlako. Eta berdinak direnean biderketa bat bihurtzen da. Hau ze izango litzake? 11 bider 10. Baina zer gertatzen da? Nik egin beharko dut zati 2. Zergatik egin beharko dut zati 2? Ikusten duzu bezala, 2 aldiz batu dutelako progresioa. Egin dut batetik 10 eta berrio batetik 10, orduan hau bikoitza da, doblea da, egin badut zati 2. Orduan, egiten badut hau, atatzen zen, 110, zati 2, berdin 55. Orduan, batetik 10, nik zenbakiak batutzen behitut, atatzen zen 55. Formula, hemen ikatako dut. 11 nola lortu dut? Lortu dut, lehenengoa eta azkena batutzen. Ikusten duzu? Bat, gehi 11. Orduan hartuko dut. Lehenengo gaia, batuko dut, azkena, n dela, 10 baldin badia, azkena da 10, 12 baldin badia, azkena da 12, eta bidertu dut, zerrekin 10, eta 10 zer da, zenbat diran, n, eta bider. Hau izan bezateke formula. Orduan izango litzake, lehenengo gaia, gehi azkeneko gaia, parentesi artean, bider zenbat diran, zati 2. Eta eraontara, egingo genuke batuketa oso azkarra. Hortarako adibide batzuk egingo ditugu. Hemen 2 ariketa ditugu. Batetik zenbaki osoekin eta bestetik zatikekin. Ea nola ateratzen zaigu. Jartzen du, lehenengo 20 gaiak batu. Horra dugu, 8, 12, 16, 20, 24, 28, hemen pila bat daude. 20 batu behar ditugu. Progresio aritmetiko bat alda, ikusten dugu, gehi lau, oso ondo. Hau bai da, progresio aritmetikoa. Orduan, lehenengo formula honetarako ikusi behar dugu, zer behar dugun, lehenengo gaia, badakigu. Orduan, abat, badakigu. 8 dela. N, zenbat batu behar ditugu 20. Orduan, N badakigu 20. Eta AN da A20 garrena. Ezta? Lehenengoa gehi azkena. 20 garrena badakigu zen baden? Ez. Orduan, hori aurkitu behar dugu lehenengo. Eta hori dakigunean, formula hau erabili dezakegu. Orduan, 20 garrena jakiteko, zer behar dugu? Gai orokorra. Orduan, gai orokorra atako dugu, eta gero, hortarako, 2 formula hauek ezagutu behar ditugu. Gai orokorra jartziko dut, AN berdin, lehenengo gaia, 8. Gehi, N-eken bat, bider, diferentzia. Diferentzia bat ikusten, baden, lau. Horra jarriko dugu, bider lau. Hori da, 8 gehi, lau bider N, lau N, ken, lau bider bat, lau. 8 ken lau, lau. Orduan, gai orokorra da, lau N, gehi lau. Goazen ikustea, ondo egin dugu. 3. gaiarekin egingo dugu.
Hirugarren gaia da, lau bider hiru, 12, gehi lau, 16. Ondo ditugu. Horran, gai orokorra balen bakigu, orain, atea dezakegu, 20. gaiaren balioa. Zer egiten dugu, eneren ordez jarri 20. Orduan da, lau bider 20, gehi lau. Lau bider 20, 80, gehi lau, 84. Orduan, behar dugun guztiak badugu. Lehenengo gaia, azkeneko gaia, eta 20 direla. S, 20, berdin, lehenengo gaia, 8. Azkeneko gaia, 84. Parentesi izten dut, bider zenbat, 20, eta zati bi. Bueno, 8 gehi 84, 82. Eta egingo dudana gauza bada. Ez dut egingo bider 20 gehi zati bi. Egingo dut, 20 zati bi, 10 dela. Horra da, bider 10. Eta izango ditzake, 920 batura. Ikusten bezin bezala, formula honekin, nahiko azkar batu ditugu lehenengo 20 gaiak. Bigarren serie hau pixka bat zailagoa dela dirudi, ezta? Ikusten bezin bezala, zatikiak daude. Laurden bat, erdi bat, 3 laurden, gero oso bat dugu, 5 laurden, 3 erdi. Progresio aritmetiko bat alda, hortarako diferentzia beti berdina izan behar da, batetik bestera. Berdina alda, konprobatu dezagun. Hartzen dut, bigarren gaia, eta kentzen diot lehenengo gaia. Izena zaile berdina jartzen diot, lau. Orduan, badakizu dela, lau zati bi, ke bat, laurden bat. Guazen guztia bi hauek. 3 laurden, eta kentzen diot aurreko gaia, erdi bat. Bilen jarri behar diet, zati lau. Orduan, lau zati lau bat, bider hiru, eta lau zati bi. Bider goikoa, bi. Berriro, laurden bat atartzen da. Badirudi beti dela laurdena. Horrela denean, behar bada egokiena izango ditzake denei jartzea izendatzele berdina. Ea ze gertatzen den. Honi bat jarriko diot. Orduan, laurden, ja, honeko jandu bat, honeko jandu 5, honeko jandu 3. Zer da, lau, zati bi, bider bi. Lau, zati bat, lau, bider lau. Lau, zati bi, bider 6. Bueno, ikusten da horren, progresio aritmetikoa dela, ezta? Beti dekoa, laurden bat gehiago. Orduan, hori jakin da, neko erresa da, ez? Nik uste dut, ateatzea, hemendik behar ditugun 3 gauza. Lehenengo gaia, zein da laurden bat? Bigarrena, zenbat dira? Lehenengo 10 gaiak, ene, 10 gai dira. Urrengoa, azkeneko gaia, zenbagarrena da, 10garrena, legeak jabako genuke, gai orokorra. Luze xamarra izan daiteke, baina ez dakit konturatu ziren, gu jakin dezakegula 10garrena zein den. Hau bali bat lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, 10garrena zein da, 10 laurden. Orduan, dena dugu. Egin behar duguna da, formula honetan jarri ditugu datuak. Batura, zenbana 10 esan dugu. Berdin, lehenengo gaia, laurdena. Gehi, azkeneko gaia, 10 laurden. Izten du parentesia, zenbat gai dira, 10. Eta egiten dut, zati bi. Bueno, 10 gehi bat, 11 laurden, bider 10, zati bi. Bueno, hau, jakiko duzu egiten, ezta? Hau da, 110 laurden, zati bi. Gogoratzen zehau nola egiten den? Bueno, lasai egiko dugu. Honek, esan nahi du, zatiketa. Horrak jarriko dugu goian. 110 laurden, eta behan, zati bi. Erantana. Zatitu dut. Erresago egiteko. Honek behan du bat,
Horrela da 110, eta horrela, buelta eman da, 8. Eta horra, simplifikatu egin behar dugu orain, zati bi, biak bikoitiak direlako, zati bi 55, zati bi 4. Eta horrela bukatzen dugu ariketa honekin. Eta progresio aritmetikoetan gaiak nola batutzen diren ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.